Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta harana, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaurkoan, autogestioari eta komunitateari buruz ibili gara Lakabeko biztanleekin. Beraiek kontatuko digute nola funtzionatzen duen herri autogestionatu hau. Kaixo. Kaixo, Amaia. Kostatu zait, ona iristea, baina venga, eskerrik asko. Sartu. Igoko gara edo... Bai, goian egingo du. Vale. Bueno, Adur, kontatu iguzu pixka non gauden, paraje hau espektakularra da, baina kontatu zuen mesedez. Lakaben gaude, Nafarroko Prepirineo, Agoitz eta Orreagarren artean, gotxe gora ben, Itoizko urtegiaren alboan, justo, salbatu gara, justo, beste batzuk ez, urpean geratu dira. Proiektua hasi zen talde bat, bai lagunak eta mugimendu desberdinetatik elkartu ziren, batez ere zen antimilitaristak eta ekologistak, esan zutela, goazen mendira, goazen ez dakit zerbait proiektu bat sortzera, gu nahi ditugun gauzekin aurrera eramateko, ez dakit, ez hainbeste borrokatu ez dakit zeren kontra, edo baizik eta gu nahi ditugun ez dakit gizartea edo aurrera eramatea. Eta horrela sortu zen, ezta, llegatu ziren ona, herria zegoen dena, suntsituta, zeraman gutxi gora bera 30 urte edo utzik, orduan, dena etxe guztiak eta hori ziren botatak, eta hasi ziren, etxeak berreskuratzen, eraikitzen berriz, eta, baita taldea sortzen, ezta? Lehenengo urteak izan ziren nahiko, ez dakite, gora berekin eta jendea eta proiektua, uste dut gutxi gora bera 10 urte edo kostatu zen pixka bat proiektua afikatzea eta, 80 hamarkadan lehenengo, ez dakite, akordioak edo fijatu ziren eta definitu zen pixka bat zer zen Lakabe, ezta, proiektua. Eta, horrela, 55 urte ingoitugu da berri honetan. Hori, altu behar dizu, ez dira gutxi, 55. Eta, jende asko pasatu da hemendik, jende asko baita geratu gara batzuk hemen. Eta, gaude, uste dut, reinventatzen egunero, nola aurrera eraman nolako proiektu kolektibo bat, batez ere, hemendik kanpo dagoena oso desberdina delako, ezta? Bai gaude osoa kontrakorriente, ez dakit nola esan. Kapitalismoak ematen dituen aukerekin, guk beste batzuk nahi ditugu, eta ez dakit, gara oso txikiak mundu honetan, baina, pizkanaka aurrera. Eta, oraintxe bertan gaude 40 pertsona edo bizitzen, gutxi gora bera 10 txiki eta gazte, eta beste 50 heldu. Eta nola sortu zen, edo nola, 45 urtetan, nik uste dut, evoluzio bat izan duela, eta aldatu dela orduan, nola izan zen komunitate hori sortzea 80ko hamarkadan, eta nola sentitzen duzuzuk dagoela orain edo eramaten dela orain aurrera, ez? Lehenengo urteak asko, energia asko sartu behar zuten, ez dakit, sobreviventzia egiteko, hemen negua pasatzeko oso prekaritate zegoen etxeak eta
hasi ziren etxe bakarran, eta, bueno, ez dakit, eraiki behar zuten etxe guztiak, egurra egin, janaria lortu, ezin zen kotxez ailegatu, orain dela ja 20 piko urte ja kotxearekin ailegatu daitekela. Orduan dena mugitzen zituzten zaldiekin, errepidetik onaino. Bueno, izan zen, bai, desberdintasun asko. Zen ni adibidez, hasi nintzen eskolara joaten 8 urtekin, eta jaisten ginen 2 kilometro edo oinez, errepidera ailegatzeko, eta han ja klaseko autobusa, eskolako autobusa hartzen zigun. Eta egunero egin behar genuen igota jaitsi oinez. Gero ja, 85an edo egin zuten pista bat, eta 8 kilometroko pista bat ailegatzeko ona, eta hasi ginen ja kotxez jaisten. Eta gero ja urtegia bukatu zutenean egin zuten errepide berri hau, zuek etorri zaren errepidetik, eta orain ja gaude, digamos, a pie de la civilización. Hori bukatu zuten 2006an. Bai, betidanik egon da asamblearismo edo, orain aldatu da baita, nola egiten ditugun asambleak eta hori, eta baita ekonomia kolektiba dela. Hori markatzen du proiektuaren gauza asko. Orduan, ekonomia komuna denez, eta bai, erabaki guztiak baita denon artean hartzen ditugunez, urtean zehar egon da, ez dakit, modu desberdinak antolatzeko hori. Lehen bazen, adibidez, asamblea bakarra, eta orain gaude pixka bat lan taldeak bezala banatutak. Area desberdinetan, ditugu orain 3 area principalak direla gure arteako harremanak, gure ekonomia eta autosufizientzia eta lurraldearen zaintza, eta beste area bat, munduaren begirada, ez dakit, proiektu ekonomikoak hemendik kanpo dirua lortzeko, eta 3 area hauetan, gero area bakoitzan daude lan talde pila bat, baita sortzen direla gure egunerokotasuna mantentzeko. Gara oso autosufizienteak, baina baita hori behar du lan pila bat. Gure artean, eta gaude bakoitzak lan egiten du lan talde desberdinetan. Klaro, ulertzen dut, hemen zaudetenok lan egiten duzuela herriarentzako komunitatea, ez duen lana da komunitatea mantendu eta aurrera eraman, ez? Gauza bat lortu duguna, hasieratik da hemen lan egitea, eta ez izatea beharra kanpotik joatea, kanpora joatea, dirua lortzeko batez ere. Orduan, ekonomia aldetik batez ere ditugu 2 proiektu printzipalak direla okindegia, eta gero baita egiten ditugu kurtsoak. Ematen ditugu kurtsoak gai desberdinetaz, eta baita daukagu hemen topaga toki leku bat, eta baita beste kolektiboak edo etortzen dira ona gure instalazioak erabiltzera, haien bilerak egiteko edo, eta hori janaria eta alojamenduaren trukez dirua lortzen dugu baita nahiko. Eta hori mantentzen digu diru aldetik, eta gero baditugu beste area pila bat autosufizientzia mantentzeko, eta baita adibidez ditugu animali asko, eta hortik lortzen dugu esnea, gazta, haragia, eta gero baditugu baratzak, eta barazki guztiak baita ateratzen ditugu baratzetatik, egiten dugu lan asko mendian baita egurra ateratzeko, eta gaude sartutak baita manejo holistiko edo agrikultura regeneratiba baita gure lurraldea zaintzeko. Ditugu gutxi gorabehera zaintzen ditugu 500 hektarea ditugula mendi. Gero baditugu tailerrak, arostegia, burdintegia, tailer mekanikoa, garagardotegi txiki bat, hortik baita
guretzako beharrak betetzeko, ez. Eta hori nola antolatzen da, nola erabakitzen duzu, nik uste dut lakabatik kanpo dangoen jendeari begira, kuriosoa iruditzen zaiola, hori, amankomunean herri batean bizitzea. Benetan horrela bizitzen dela herri askotan, gauza asko horrela egiten dira, baino hemen jartzen duzu mailaren gainean eta esaten duzu horrela dela zuen bizimodu arduan, nik uste dut. Erabakiak hartu behar badira edo erabakiak ez dakit zerbait aldatzeko hartu behar badira, normalean hori denok batera hartzen ditugu, ez dakit. Ez da guztia ona, baino bai hartzen diren erabaki asko, ez? Propietate gehiena da kolektiboa, hori bai ekonomia aldetik, bai ez dakit produkzio area guztiak, bai etxeak, nik bizi naiz etxe batean, baina ez da nirea, da asamblearena, taldearena, ez da. Taldeak da propiedad komunala. Taldeak erabakitzen du, ez da esaten, zu hortik kanpo. La tierra para el que la trabaja, esan dena beti, hori etxeak eta dena, berdin. Da nire etxea, ni bizi naizelakoan, baina erabakitzen badut joatea proiektutik edo herritik, etxea geratzen da hemen, eta ezin dut saldu, ez dagoat propietaterik, ez ezer. Eta hori alde batetik da asko zerrezago, ze ez daukagu arazoak, hori norbait joaten denean, ez daukagu arazoa, eta zer egingo duzu etxearekin. Etorri zara ona bizitzera, daukazu etxe bat, eta joaten zarean, etxea geratzen da hemen, eta beste norbait sartzen da, edo hori denarekin. Eta etortzen den jendea, hori ulertu behar du, edo etorri behar da... Daukagu gutxi gora bera 2 urtetako prozesu bat sartzeko komunitatera. Prozesu bat pixka bat ezagutzeko elkar, eta ikusteko nola egiten diren hemen gauzak, azaltzeko dena, eta bera baita erabakitzeko bizimodu hau nahi duen edo ez. Eta nola egiten da prozesu irakurri dut, ate irekiak dituzuela, eskoletan eta horrela egiten duen bezala, ez? Urtean 2-3 aldiz, ate irekiak 15 egunekoak izaten dira normalean, eta parte hartzen duzu, normalean elkartzen dira 20 pertsona edo etortzen direla, eta parte hartzen duzu egiten ari diren lanak momentu horretan, baita auzolanak eta hori egiten dugu etortzen den jendearekin. Eta baita ezagutzeko pixka bat tokia, ezagutzeko jendea eta taldea, eta gustatzen bazaizu, gero egiten duzu proposamen gehiago, baina gero, dira gara oso motel, eta beti ez gara irekitak ze beti ez daukagu lekua, Agian joaten garela ikustera nola funtzionatzen duen, ez? Lehenengo ate irekiak egingo ditugu horrelako zerbait. Bai, gutxenez buelta txiki bat ematea herriari ez da ikusteko. Dut gau guzti hau, eta beste guzti horiek Nerekerako sabaian dauden arrakala guztiak non hasi eta bukatuko diren Bakaitzik ez duen momentuak aukeratzen Pasadut gau guzti hau Azaldu nahi duzuen pixka bat nola gauden energia elektrikoaren aldetik, baita berezia. Gaude aislados de la red eléctrica normala, orduan, hasieratik, eta ja 2000an hasi ginen plaka solarra jartzen, lehenago nahiko prekaritatea zegoen 2000 baino lehen, hemen energia aldetik nahiko justi. Daukagu plaka solarrak eta baita turbina hidrauliko txiki bat, hemengo batez ere orain neguan, urarekin, ze udan ez dago hainbeste ura, dago errekatxo txiki bat eta mugitzen du turbina txiki bat eta baita mugitzen du. Eta, instalazioa da zentralizatuta, etxe batzuk dituzte plaka, baina dena etortzen da hemen bateria batzuetara eta gero inversore bat eta bidaltzen du energia herri guztiari. Eta mugitzen da baita okindegia, baita arrostegia, makina potente batzuk baita erabiltzen ditugu,
eta bueno, saiatzen ari gara baita bai, egurra mozteko eta dena baita motosierra elektrikak erabiltzen ditugu, baita, bueno, pixka bat dena, gasolina eta dena kentzeko pixkanaka. Imaginatzen dut duela 20 urte plaka jartzea, ez da orain egiten denari, ez da berdina, Hasieran izan zen, bueno, apostu nahiko zaila eta nahiko garestia, batez ere plaka. Baina joan zarete urtekin gehiago eta gehiago jartzen, ez? Bai, autoinstalatuta dago, eta bueno, baina hasi gara como zabaltzen pixkanaka, eta orain daukagu ja, bueno, kontrol de excedentes y todo, berotzen dugu ura baita, adibidez, eguzki ateratzen bada eta sobratzen bada energia, joaten da deposito batzuk berotzera, burberoa izateko etxe batzuetan. Bueno, gero etxe bakoitza badauka baita bere kalefakzio instalazioa eta ura berotzeko aukerak, eta, bueno, baina udan adibidez ez duzula egurra pizteko beharra, eta bueno, daukazu urberoa edo panel solarrekin edo excedente fotovoltaikoekin. Bai. Esan duzu okindegia, egian, joango gara okindegira nola... Bai, okindegia, uste dut. Baina norbait gehiago etorriko da, edo zuzara okindegiaren arduraduna ere bai, ez? Ez, bueno, baita behar denean egiten dut ogia, baina oso gutxitan. Ez bada, faltatzen bada jende asko eta behar bada egiten dut, baina orain normalean ja oso gutxitan. Bueno, dena den, igual gaur egingo duzu ogia. Festa baten ondotik geunden hiriaren mugetan Gauaz minus 10 berrogoi goizez irrimadarrikatu Bada Lakabaiko kindegia eta konkretuki hau da ogia poltsetan eta kutxetan sartzeko tokia. Eta, bueno, hemen astero, asteazkenero eta igandero ogia egiten da. Ze egunetan edo nola daukazue antolatuta? Astean 2 egun, asteazkenetan eta igandetan. Eta gero, astelenetan eta ostegunetan banatzen da batez ere Iruñan, baita ondoko herri batzuetan eta eskola batzuetan ere bai. Okindegi honetan, gutxi gora bera, zenbat pertsona lan egiten dute? Adurrek esplikatu digu daudela nola taldeak eta... 6 bat edo. Bai, ni ez naiz okina, orduan markatu ez daukat datu zehatza, baina egoten da pertsona bat labean, beste 2 ogia boleatzen, forma ematen, eta gero daude banatzaileak ere bai, eta baita irina errotan egiten dutenak. Irina zuek egiten duzue? Ez beti, baina gehienetan bai. Bai, ze badago garia, espelta, zekale, eta batzutan ere irintxuria, eta txuria hemen ez da egiten, baina beste guztiak bai. Gehien sartuko gara, sartu gaitezke? Errota ikustera? Pixka bat, obradorea eta ikustera, sartu gaitezke? Bale, gozen. Maia, lehen esan dugun berezitasun hori, Lakabaiko ogiaren berezitasun hori hemen sortzen da, hau da, errota. Nik uste nuen handiagoa izango zela edo baino hau da, ez? Bai, alde batetik hemen ona iritsi aurretik badago lan bat, dela nekazari ekologikoena, eta beti erosten dugu alik eta gertuen. Azkenaldian batzutan ez da erreza, baina beti saiatzen gara Nafarroako gari ekologikoa erosten, eta gari, zeikale, espelta, orduan hemen gari osoa, ale osoa sehetzen da, eta horrek egiten du gero ogiak izatea propietate hobeak griseritzeko, eta orduan hemen sehetu, hemen bahetzen da, eta gero
hau errepikatzen bada ateratzen da irin txuriagoa edo bestela integralagoa. Egiten genituen kokozko gauzak eta bar, baina ezin dugu kontrolatu nola ekoizten dituzten, nola ekartzen dituzten ona, ea bidezkoa izan den merkataritza hori, orduan saiatzen gara ahalik eta gertuen erosten osagai guztiak. Oso ongi, egia esan, oso ongi iruditzen zait. Nora joango gara orain? Zer geratzen zaigu hemen? Lakaben ikusteko. Etxea mankomuna, izan Ados. zela lehenengo etxea, herria okupatu zenean, beste guztiek ez zutelako teilaturik, eta hor geratzen zen teilatua, orduan hor hasi zen proiektu hau, eta orain da gure jaiak, ikastaroak, topaketak, hor kokatzen diren tokia. Eramango baituzu, bai? Bai. Hau, nahia, esan dezakegu dela igual Lakaberen bihotza edo ez, horrelako zerbait. Bai, bueno, edo urdaila, hemen bazkaltzen vale, dugu, vale. otorduak egiten ditugu, festak, baita hemen jasotzen dugu ikastaroetara datorren jendea edo topaketetara, ate irekietara datorren jendea. Eta bezakit bihotza iruditzen zait gehiago batxarreko gelan dagoela, lehen egon zareten gila. Vale. Hemen gauza asko egiten ditugu, musika, dantzak. Bihotza esan dizut, lehen hitz egin dugulako hau izan zela, lehen eraikina, ez? Berriztu zen lehen eraikina, eta hemen hasi zela igual proiektua. Bai, herrira etorri zirenean 60. hamarkadan, 80. hamarkadan, okupatu zutenean etxe guztiek purtuta zuten teilatua eta hau zen gutxi gora bera itxita mantentzen zen bakarra. Orduan hemen hasi zen komunitatea eta horregatik mantentzen da etxe amankomun bezala eta partekatzeko, ez? Datozenekin partekatzeko espazio bezala. Eta behan ikusi dugu daude jantokiak, bi jantoki eta hitz egin duzu hor, zuen artean, eta gero sukaldeare bai. Nola antolatzen da hori? Nola egiten da? Astean, egunean pertsona batek sukaldatzen du herri osoarentzat, segun baldin badago jende asko herrian bi izaten dira, baina sukaldariak ikusi behar du zer dagoen baratzetan, usta jaso, janaria prestatu eta lan gogorra da, baina horrela gutxi gora bera 3 txanda izaten ditugu, 6 txanda, 3 hilabetetan behin. Eta bazkaltzen duzu guztiak batera, ez? Dago, imaginatzen dut ordutegi bat dagoela, edo... Bai, ordu bat erditan elkartzen gara bazkaltzeko, eguerdian bakarrik. Gero jafariak eta gosariak, modu desberdinez bakoitzak. Eta nola dira bazkari horiek? Politak izango dira, oso zaratatsuak. Bai. Oso zaratatsuak dira, txikiekin eta bai. Orain ez dugu bazkalduko, ez da ordua oraindik, baina norekin utziko gaituzu? Ilargirekin. Bai, ados, igual. Goazerarekin... Vale. Hile utzi dugu pixka bat herria hor azpian, eta igo gara onaino animaliak ikustera. Ze animali dituzu hemen edo Lakabe herri osoan? Baditu guardiak hemen daudela, eta gero baita behiak, oiloak, txerriak eta behorrak eta saldiak, bai. Eta horrekin eta baratzarekin batera ateratzen duzue... Batez ere lakteo guztiak, jogurra, esnea, eta postreak egiteko baita esnea eta natillak eta denetatik, esnearekin, egazna baita egiten dugu, zaldien okela eta behien eta ardien okela.
Eta baratzetik, Orain porruak eta azak, eta porruak eta azak, eta porruak eta azak. hori tokatzen da. Hori tokatzen da ezta? orain, bai. Bueno, zanahoria eta arremolatxa baita. Negutegi bat daukagu, gero ikusi dezakegu baita, hor eduki dezakegu baita orain letxugak eta gauza batzu baita. Eta gero, bai, gero ja udan tomate, kalabazas, kalabazines, bai, zerbak baita ditugu orain, bai, pixka bat lekak, pixka bat horrela tipula, baratzuriak, bai. Edo zuek nahi duzuen edo zer gauza, Bai, bueno, frogatzen gara, baita adibidez baratzuriak ez dira oso ongi ateratzen hemen. Orduan beste herri batean jartzen dute haiek eta egiten dugu truekeaz edo hori baita egiten dugu, bai. Eta bi talde hauek ere bai daude kudeatuta, herriko pertsonengandik edo... Bai. Bizitzen horrela elkar nabaritzen duzula gaudela denak elkar. Askoz baino pentsatzen dugula batzutan, no? Orduan, baita animaliekin, adibidez, animalia dituzte bere ikuluak, baina baita bere zelaiak, no? Eta baratza dituzte bere zelaiak baita, batzutan egiten dugu trukez, no? Aldaketa, aldaketak, eta bai, animaliak sartzen dira baratzan edo ez, gero baita ateratzen dugunean estierkol, baita egiten dugu konpost edo baratzan, no? Sartzeko gero udaberrian. Orduan, bai, dira bi talde, baina baita daukagu beste talde bat, deitzen dugula mendi, elkartzen dugula. Eskatzen dugula, egiten dugu bilerak, ez dakit, de más en más, denbora, baina elkartzen dugu baita, pixka bat dena, pues, ez dakit, hobeto egoteko. Kudeaketa hobeagoa izateko. Bai, hori da. Baita mendi, baita dago egurra, beste talde bat prestatzen duela egurra. Bai, zer lehen ikusi dugu, esan digute okindegiko labea egurrarekin berotzen dela, orduan. Baina ez bakarrik okindegikoa, baita etxe guztiak daukate bere txapa, baita egurrarekin berotzen gara, neguan, egurrarekin sukaldatzen dugu, egunero. Jo, mi esker azalpen guztia honengatik, eta... Bueno, nik uste dut, jetxiko garela berriro herrira, agurtuko ditugu guztiak. Bai, aber ikusten badugu baita negutegia pixka bat. Ados, lehenengo hori hori. Bai? Bale. Bagoaz, eguteira. Besterik ez dela